Ikari naiz eta gaurko zaiorako gure zehaztasuna eta bilezia landuko dugu. Azierako jolatza golf erratza deitzen da eta tenis pilota eta erratza bat erabiliko dugu. Espazio zabal batean zulo batzuk egingo ditugu edo gure kasuan txino batzuekin markatu ditugu. Zenbat toke behar dituzu pilota zuloan sartzeko? Bat. Hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bost. Beste pertsona baten kontra jolastuko duzu? Sirenak bezala hanka galdu ditugu eta pilota bat eramango dugu belaunen artean. Jolasaren helburua pilota lurrera jauzi gabe gure kidea baino lehenago helmugara heltzea da. Gogoratu pilota lurrera jauzten bada hasiera puntura bueltatu behar garela. Frogatu zuretzako zein den errezago. Pauzu txikiak emanez edo saltoka. Zuk aukeratzen duzu zure estrategia. Zenbat pilotekin kapaz azara egiten? Aurrera! Urrengo jolaza zazki releboa deitzen da. Eta zazkibaloiko baloiak eta konoak erabiliko ditugu. Boteak praktikatuko ditugu jaurtiketa egin baino lehen. Horretarako saiatu begirada baloitik kentzen eta alik eta indartzuen baloia lurraren kontra bultzatzen. Gogoratu boteak eman aurrera begiratzen. Horrela baloia azkar bueltatuko zaizu eskura. Hasiera puntutik irtengo gara. Hemen 8 bat marraztuko dugu. Gero zizak egingo dugu. Eta azkenik baloia jaurti. Prez, hasi zenbatzen zenbat zazki sartzen dituzuen. Zenbat puntu lortu dituzu? Beste pertsona baten aurka jolasteko prest zaude?